plaza honetan, eta gaur bigarren saioa izango duzue. Bigarren honetan, 3. mailako aizkora kanporaketa izango duzue, eta ingude neska mutilariko dira Nafarroko txapela jokoan dutela. Esan bezala, bat kanporaketa izango duzue, 3 txandetan jokatuko dire aizkorako kanporaketak, 11 aizkolari dira, eta Nafarroko ingude altzatze txapelketak gizonezkoena eta emakumezkoena izango duzue ikusgai. Hoy, segunda jornada de San Fermín, campeonatos navarros. Hirugarren mailako aizkora kanporaketa izango duzue ikusgai eta Nafarroko bi txapelketa gizonezkoena eta emakumezkoena ingude modalitatean. Aizkolariekin hasiko gara eta gaurkoan aizkolariak Berriozartik, Beultzatik Markel Iturralde, Etxarri Aranazkoa Joan Goikotxea, Olauetik Beñat Senosiain, Zubietarra Mikel Santesteban, Arraioztik Julen Urrutia, Tafaiatik Ander Etxeberria, Iruritatik Xavier Michelena, Osakartik Urko Erize, hau Urrutitik El Espinar Segoviarra Unai Valverde, eta 11. aizkolaria Etxarri Aranaztik Einaut Oiarbide. Hauetxek kanporaketa jokatuko dute, 5 hoberenak finala Arantzan izango dute. Eta Nafarroko ingude altzatze txapelketan gizonezkoekin hasiko gara, Iruñatik Alex Fernández, Leitzatik Josetxo Urrutia, eta Beratarra Alex Pedrosa. Hau gizonezkoen txapelketa jokatuko dute, eta emakumezkoen parte hartzaileak Maika Aristegi Itxundarra, Zemoztik Maika Ireizoz, Iruritatik Leire Arraztoa, Berriozartik Irantzu Fierro, Iraizozkoa Leire Etxeberria, eta Antxoaindik Irune Birru. Hauek dira kirolariak eta epaile moduan gaur hariko direnak Angel Telletxea, Felix de Miguel, Oskar Aguas eta Urko Gaztearena. Hauek eramango dute gaurko txapelketa zuzen, eta esan bezala aizkorarekin hasiko gara beraz. Lehenbizko txandako 4 aizkolariak aipatuko ditut. Lehenbiziko lotean Beñat Senosiain izango duzue, 4. Xavier Michelena, 7. Julen Urrutia, eta 10. lotean Mikel Santesteban. Hauetxek hasiko dute. Esan bezala, beltzez, Mikel Santesteban, ezkerrean, altxe eskua mesedez, Mikel, hostxe duzue Mikel Santesteban, erdian urdinez Julen Urrutia, Xavier Michelena, arrosa koloreko kamisetakin, eta bazterrean Beñat Senosiain. Estos son los primeros 4 escolaris que van a realizar la eliminatoria. El trabajo son 2 canaerdis. Y ahí han empezado. Hostia, así dirá, 4 aizkolariak lehenengo txanda honetan. Como veréis,
tronkote bat, segundo tronko. Hiru aizkolariak ikusi duzen bezala batean, hasi dira bigarren denbora horretan. Julen Urrutiak lanak aurreratuak bigarren horretan. Kemando itzulia, baina dakizuen bezala, hiru txanda dira eta denborak, 5 denbora hoberenak finalara pasatuko dire. Barruko azken kolpetan Julen oraintxe hasiak dira eta Julen Urrutia lehenengo txanda honetan denborarik hoberena Martuse Mikel Santesebanek itzuli eman du bigarren denbora horretan. Bera baina, hemendi, hortik, batean hor hemendi, beia, ziga hor beia, sartu dena beia, dena hor, sartu dena, beian, kaso egin, beko, hemendi, buelta eman topera, segi hor, segi lanean, topera bainat, venga, hortxe, segi hori, topera, segi lanean, segi hor, venga, segi hor, fuerte, eman, venga, segi hor, venga, segi lanean, venga, segi, bello, Segundu. Beia, pasa beia, segi lanean, beia, Bukatu du bere lana. Beñat Zenosinen denbora 6 minuto eta 56 segundo. Venga, opa! Azken kolpetan ari da Mikel Santeseban. Mikelek jakitu bezain haudo bigarren ikuskizuna edo txapelketa ingude altxatze txapelketa emakumezkoen izango duzue 6 partaide dira eta lehenengoa Irantzu Fierro Berriozartarrak hasiko du txapelketa. Eta hortxe duzuen Mikel Santesebanek bukatu du bere lana. Zai empieza Irantzu Fierro horretxe hasita, 80 segundo, alik eta golpe gehien ematea izango du helburu, Nafarroko txapela lortu nahi badu.
Berriozazkoa. Dale, dale, dale. 90 segundo gutxi, dirudi baina oso luze egiten da. Va, minuto. Como veis, 90 segundos no parece mucho tiempo, pero cuando das el 100%, los 90 segundos con ese hierro de 9 kilos, se hace largo. Va, 1 minuto 10, va, que te queda nada. Dale. Aprieta, aprieta, aprieta. Sigue, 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 sigue. ¡Vamos! Minuto 20. Venga, va. Último 5. Último 5, sigue, va, va, va. Eta irantzuren lana bukatu da. Lehenengo partaide izan duzue hau, kolpe eman ditu eta hortxe duzue lana, etxe lana, plazan egiten. Tiene que sobrepasar. ¿90 segundos lo que le quedan? Eta hortxe hasi du Irunek. Esan bezala gorko bigarren partaidea. ¿Veis cómo ha cambiado de técnica? La técnica varía según el deportista y mientras pegue en las dos chapas todo es válido. Ahí está, últimos segundos, último esfuerzo, azken. Segunduak Irune Biurrune. Eta hemen bukatu du bere lana. Ya ha empezado, hortxe hasi da Maika Iraizoz. Irandu 80 golpe. Irunek 83. Ritmo bizian hasi da Zenoztarra. Hortxe ikusten duzue lehenengo segunduak aprobetxatzen dira eta gero pixkat geisten da, baina saiatu behar da alik eta golpe gehien 80 segundo baitira egin beharreko lana. Últimos segundos para Maika. Y ahí está, ha terminado su trabajo.
86 golpes, 86 golpe. Maika Iraizoz, oraingo markariko berena, Maikarena, laugarren. Eta horra zira, Leire Etxeberria Iraizozarra bere lanean. Ahí está, Leire Etxeberria sufriendo últimos segundos. Eta bere lana bukatu du. 14 veces campeona de Navarra, de 17. No está nada mal. Hortxe duzue Maika Aristegi. Ikusten duzuen bezala, kirolari oso kompletoa duzue Maika Aristegi. Hainbat modalitatetan errekorak ere badauzke eta hontan berea. Hortxe duzue Maika segi egiten du, ritmoa ia ez du bajatu, eta orantxe bukatu du bere lana. 91 golpe, 91 golpes los que ha realizado Maika Aristegi. Hasta ahora, mejor marca. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu.
Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Porque ahí empezó Mike Alistic, que ha hecho 91 golpes. Por lo menos la marca anterior la tiene que superar en un golpe. Hortxe duzue, leire arrastoa iruritakoa. Azken segundotan dago leire. Laurogeita bi golpe. Leire arrastoak egindako lanak aipatuko ditut. Aurreko txandan, Julen Urrutiak 5:35 marka hoberen egin du, bigarren marka Senose. Einaut Oiarbide, Urko Erize Berriozarkoa eta Ander Etxeberria. Hauetxe dira, bigarren txanda honetako lau aizkolariak. Eta hortxe hasi dira lau aizkolariak. Están en el primer banco los 4 escolares, en el mítico Erdian dira aizkolariak. Estamos en la segunda tanda de aizkolaris. Uste dut bere lehenbiziko txapelketa duela gaur aizkolari gazte honek. Urko Berriozartarrak ere orantxe itzuli eman du. Bere lehenbiziko txapelketa duzue Berriozartik etorri den gazte honek. Jokatiratik heldu da. Bigarretik, Segoviatik etorritako Unai Valverdere 16 urte gaztea lehenbiziko egor horretan itzuli eman da. Segovia, 16 años. Ahora la vuelta en ese primer tronco. Listo, Eporra, buscando. Marcatu Einaut Oiarbide. Einaut Oiarbide aurreratuak lanak bigarren enbor horretan. Eta lehenengo enborrean Ander Etxeberria.
Ander Etxeberria hortzen duzu elementu enbor horretan, barruko kolpetan abiraia. Hortxe duzue Inauto Jarbide. Bigarren enborra horretan. Zuria horretxe mando, azken erdian. Segobiarra. Eta Bizkorra zira. Erdi horretan. Ander Etxeberria puskatu du lehen enborra. Eta bigarrenean hasiko da horretxe. Hortze dira, Inautek botadu aurretik. Bigarren txanda honetan denbora berena berea. Eta Unai Balbernek puskatu du. Bigarren denbora hori, bigarren denbora berena. Eta Ander Etxeberriak orantxe emango itzulia azken erdian bigarren denbor horretan. Baina Urkok hortxe puskatu du bigarren denbor hori. Hortxe dago Urko Elize. Ahora ya va. Ya voy con ya ven. Sigue, sigue. Va. Eso es. Ok, venga, Adrián. Oye. Ahí estás. Zona. Venga, venga, venga. Etxeberria bigarren enbor horretan bigarren erdian aurreratuak ditugu lanak eta denborak aipatuko ditut. Bigarren txandako denbora hoberena Inauto Jarbidek 8:40, Unai Balberdek 8:55, Urko Elizek 10:06. En esta segunda tanda, los tiempos de los escolares, Inauto Jarbide 8:40, Unai Balberde 8:55 y Urko Elize 10:06. Lanean Ander Etxeberria.
Anderrek bukatu bezain haudo, gizonezkoen ingude altxate txapelketarekin jarraituko dugu, eta bertan 3 partaide. Gaurkoan Egizondotik Euskal Herriko eta Nafarroko txapelduna ezin izan du etorri, beraz, hortze da Ander Etxeberriak bere lana bukatu du. Orain eta hortze hasi du bere lana Alexek. Esan bezala, 18 kiloko ingudea du eskutan, eta 80 segundo aurretik. Venga, Alex, va, Venga, 50, Alex, va, Venga, Alex, va. Ahí ha terminado su trabajo Alex Fernández. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Eta hortxe hasi da bere lana egiten. Postura Alex. Últimos segundos, azken segunduak kirolariantzako.
eta ontxe bukatu du bere lana Alexek. Eta hortxe hasi du Josetxo Urrutia bere lana, 80 segundo, 74 golpe pasatzea helburu. Nafarroko txapeldun nahi badu izan. Josetxo Urrutia, como podéis apreciar, 18 kilos de yunque al final pesan. Eta 80 segundo lana luze egiten da Ingudeak 18 kilo. Azken segundotan, azken golpetan. Eta bukatu du bere lana. Nafarroko txapelduna, 82 golpes, campeón de Navarra, 82 golpes, Josetxo Urrutia. Eta gaurko ekitaldi politau ederro bukatzen. Eta hortxe hasi dira, azken hiru aizkolariak. Bost hoberenak arantzan izango dira, 3. mailako txapela jokoan dutela. Hiru aizkolariak lehen enbor horretan itzuli eman dute. Joan Goikotxeak lehen enborra puskatu du. Markel Iturralde gazteak ere azken kolpetan. Lehen enborra horretan eta oraintxe puskatu du Markelek ere. Lehenbiziko enborra.
Altxata eman. Goraino. Goraino. Sartu goia. Sartu goia eta aldatu. Joango ikotxeak itzulia. Azken erdia, bigaren enbor horretan joango ikotxea. Cambio. Marcelek aurreko enborrean kolpetxo bat falta zuen eta epaien esan eta kolpe eman eta jarraitzen du bigarren enbor horretan. Eutxik espala izkaldu! Jo! Eta Joango ikotxea hirugarren txandanetan denbora hoberena egin du, ikusi behar beste denborak. Iker Notarazen azken kolpetan barruan. Eta hortxe buskatu du Iker Notarazenak. Markel Iturralde gaztea izango da. Hortxe dago Markel Iturralde. Barruko lanetan. Euntzako gaztea. Hortxe azken kolpetan, Markel Iturralde. Eta hortxe bukatu du Markelek bere lana. Denbora hoberena, 8:40, Einaut Oiarbide mesedez plazara. 23, Joango ikotxea ere finalean izango da. Iruritako aizkolariare Xabier Michelena 7:15.
Hau ere Arantzan. Gaurko bigarren denbora hoberena, Beñat Senosiain, 6:46. Eta gaurko denborarik hoberena, Julen Urrutia, 5:25. Hauetxek jokatuko dute, hauetxek izango dira Arantzan, abuztuak 15ean atxaldeko 6etan jokatuko den 3. mailako finalean. Hortxe dago Jonteletxea lehendakaria, saria ematen. Bigarren denbora hoberena, Maika Iraizoz, 86 altxaldi. Nerea Sorondo, saria ematen, eta 15 garrenez, 15 txapelas, 15 veces campeona de Navarra, 15 aldiz. Eta gaurko marka hoberena, nola ez, Maika Ariztegi. 15 txapel, Naparrokoak, lau Euskal Herrikoak, kirolari totala, Maika Ariztegi, itxundarra. Hortxe dago argazkia, Nafarroko emakumezkoen ingude altxatzeko txapelketa 2000. Iruñakoa bera, bigarren, 74 golperekin, Alex Fernández. Eta urrengoak ere hainbat eta hainbat txapel badauzka, modalitate ezberdinetan, eta gaur ingude altxatze txapelketan 82 golperekin Josetxo Urrutia. Eta honetxekin bukatzen dugu gaurko bigarren herri kirol saioa. Dakizuen bezala egunero izango dira txapelketak, egunero erakustaldiak. Beraz, bihar izan zareletakoan eskerrik asko gaur etortzeagatik eta bihar arte. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.